Gal estatu arrazoiaren izenean izeneko dokumentala estreinatu dute Bart Donibane Lohitzuneko zinemagelan. Dokumental hau Silvi Gajaten lan bat da. Eta gaurko saioan berarekin egongo gara. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan gali buruzko dokumentala aipatzeaz gain, Odei Barroso raplariarekin egongo gara gaur bertan bere disko berria atera duelako Goizegi hiltzeko. Eta gainera gaumuntan Biarritzeko Atabalen publikoari aurkeztuko dio. Ongi etorri parraldearen orenera. Gal, estatu arrazoiaren izenean Silvi Garatek egindako dokumentala. Bart izan da estreinaldia Donibane Lohitzuneko Leserekt zinemagelan bete-betea. 83 eta 87 artean Galek 27 pertsona erail zituen gehienak iparraldean, etako militanteak baina baita ez zirenak edota zerikusirik ez zuten lagunak ere bai. Frantziako politikoekin hitz egin dut, bai asumitzen dute, Gal izan dela. Asumitzen dute, zeren salbatu berzen Espainol demokrazia. Ipar Euskal Herrian 27 izan dira, dute arrapustik emaiten. Bakarrik erraiten dute, frankismoa finizen eta lagundu bergin nintuen sozialistak, Espainol sozialistak. Zeren Espainol sozialistak luzaz egon dira Parisen, eta nahitasun bat lortu dute frantses sozialistarekin, eta hori zen, demokrazia salbatu berzela Espainian. Marra gorri hori gaindituz. Eta berriro aipatuko dut Garzonek erraiten, Galindiot mezertako izan da Gal, eta berak erraiten zuen, marra gorri hori pasatzen duzularik ez da posible. Estatu batek zindu egin hori. Eta mainan marra gorri hori pasatu dute. Lekukotasunez osatutako lana. Polizia bat edota garaibateko Baionako instrukzio epaileak ere parte hartzen du dokumental honetan. Uste nuen erresago izanen zela, 40 urte pastuak dira, baina beti zailtasunak baite hitz egiteko, eta batek erraten zidan eman duela 35 urte mintzatzea, bera aita galdu du dola 84ean, eta 35 urteren buruan hasi dela mintzatzen. Bera aurrei kondatzen, bera aitatxi nola hil zen. Aski ahiagia da. Gertatu zena kontatzea, transmisioa lanaren xede. Aski isilak girela. Eta belaunaldi berrientzat, uste dut biziki importantea dela aipatzea gure historioa. Hori bai, biziki importantea da. Eta gero berriz plazaraztea, zer gertatu da Ipar Euskal Herrian Gal horrekin. Donibane Lohitzuneko estreinaldiaz gain, hitzordu gehiago izanen dira laster. France 3 katean ere ikusgai izanen da apiril astapenean. Eta dokumentala Asamblea Nazionalean erakustea da ere zinemagilaren asmoa. Parisen pasatu da dokumentala eta salan baziren diputatu batzuk eta eiek nahi dute legebiltzarrean pasatu filma hori eta batzorde bat sortu pixkat egia egiteko Galen inguruan. Nunbait dago zerbait oso pertsonala, nik galdu nuen gehien maiten nuen pertsona oso goiz, eta Goizegi zen hiltzeko, eta orduan bera daramat sortzen dudan guztian, nerekin dago, eta nunbait beste omenaldi bat berari ez, hori da alde pertsonala. Eta alde publikoa edo da ere, nila ez ditut 20 urte. Eta nunbait da modu bat errateko, nire bidea ez dela bukatu oraindik, eta Goizegi da hiltzeko, ni rapero bezala oraindik ez naiz hil. Urraturik, ukaturik, enel urrat maite, ebatxirik, ebakirik, enel urrat maite. Raparen bidean bakarka intzina ekitea erabaki zuenetik, bigarren diskoa aterako du Odei Barroso raplariak martxoaren 21ean. Goizegi da hiltzeko terapia izeneko lehen lanaren ondotik dator, berarentzat esanahi handiko lehen lan bat. Pozik ala ere egindako bideaz, egindako apustuaz, eta aintzinako gogoz. Beraz, beti errandut terapia zela egin behar nuen zerbait. Eta orain hori eginda, edo horri pasata nunbait, ari naiz lanean orain ez, eta ezingo nuke gaur egun egiten dudana egin, terapia atera ez banu 2022an. CD eta 2 vinilo formatuan kaleratutako Goizegi hiltzeko diskoan 15 kantu aurkitu daitezke. Kantariaren hitzetan elutasun gehiagorekin josita dago osatuagoa den diskoa.
hainitz ireki naiz, instrumentalak batzuk pixkat irekiagoak dira, erranen dugu, zelen aski iluna zen eta pisua, honek badu ilunetik, baina argiagotik ere bai, umorea ez dut erranen, baina beste Nunda Wally atera dudan kanta bezala, beste aurpegi batzuk ere erakusten ditut. Nor da nor eta Nunda Wally, Nunda Wally erran nunden Wally, nor da nor eta Nunda Wally. Lan honetan asko zainduna izan duena ikusentzunezko aldea izan da. Bi arrazoiengatik, batetik mundu estetiko bat gehitzen diolako edo estetika bat gehitzen diolako soinuari. Eta bigarren arrazoia, eta argiki erranta, da gaur egun zaila dela irudirik gabe jendearen gana iristea. Eta nik berriz diot, ez dut makroenpresarik nire gibelean, management etxe potoloekin ez dut lan egiten, bai, beraz, musikaren industria mugitzen duten hoietatik ere kanpo nago. Eta oso zaila da borrokatzen olako makina baten kontra. Industria horren parte izan nahi duen galdekitean? Ez, erakutsi didatelako batetik ez dutela interesik niretzat, eta nik ez dut interesik horiek egiten lan egiteko duten moduekin. Bai, ni lagunak irratian pasatzea eta besteak ez, eta batzuk bai, eta beste aukerak eta egiten duten, zer hierarkizazio egiten den musika munduan, ni eta managementetxek dituzten politikekin, ordutegi aldatzeekin, eta horre azpian dauden gauza initzekin ez dut bat ere bat egiten. Orduan ez naiz edo behintzat, musika horrela lantzen duen jendearekin ez naiz arituko, hori argi dut, eta gaur egun gutxio. Erraten diazu karrera bat dudala hasteko edo auskalo, baina ez, gaur egun ez. Ez dugu lekurik zuen industrian, ez industriak ez du lekurik alkimian. Osasunaren seinale da niretzat taldeak sortzea, gero hori bai, balda holtzarik talde guzti horien nahi eta beharrei erantzuteko uste dut ezetz. Uste dut hor dagoela utxunean nunbait, geroz eta makroago da, baina makroak ez du bermatzen kontzertu txikiagoetan jendea egotea. Eta pixkat iruditzen zait nire esperientziatik hori gertatzen ari dela. Geroz eta kontzertu gutxio edo murritzagoak daudela, erranen dugu, gaztetxe areto txikietan eta gerozta gehiago jendea mugitzen duela makroak. Eta hori kezkagarria zait. Ze makroak txikiak behar ditu bizitzeko berez. Eta txikiak aldiz ez du makrorik behar bizitzeko. Erran nahi dute, kontu zibili behar dugu gurean ere gertatzen ari den joera horrekin. Sortu duten soldautaren kultura ere hor dago. Iduri du orain soldaut egin behar dela. Eta gainera albada inglesez, ez? Sold out hitzak erabili gero gainera. Azkenean marketinga da. Niretzat soldautaren kultura da marketingaren kultura. Eta hain urrun harrapatzen dago horrek. Euskal Herri osoan aurkezpen kontzertuak eskiniko ditu artistak, baina argi du disko honek egingo duen bidearen giltza entzulegoak duela. Piskat deiaren esku gaude, jasotzen ditugun deien esku edo menpe ez, eta hori ere zaila da. Azkenean ez dakizu zenbat kontzertu izan den dituzun, jendeak deituko zaituen ala ez, pasata ote zauden ala ez, goizegi hiltzekoren guzti hori ere hor dago. Esan bezala martxoaren 21 honetan argia ikusiko du goizegi hiltzeko Dei Barrosoren bigarren bakarkako lana, eta ez zuzen diskoa publikoari aurkeztuko dio Biarritzeko Atalantera antolatutako gaualdian. Ikusentzuleo Dei Barrosoren disko berri honetan aurkitu daiteken Nunda Wally kantuarekin agurtuko dugu gaurko saioa. Gu igandean itzuliko gara astekariarekin eta bitartean izan ongi. Mitoak ez dote ziren erori ba, orain erranen dizute ero dira. Ez azula egin harritu atira, diote iria handitu azira, tanik diot kasu filmatu azira. Lerroan jator orduari zor, masa dago hor jendeak lehen bailen iritsi nahi luke eta autobusa berandu dator. Nok iskali nahi du mila zor, zombiak jator, lanera bidali autoen motor, guziak itzali erran orden horretan nunden Wally. Nor da norretan nunda Wally. Nunda Wally erran nunden Wally.